Gaur egun berezia da, aldarrikatzeko egun bada, baina horrek ez du esan nahi gaurko egunian geratzen da dana. Urte zabal badaukagu gure aurrian, eta horretan jarraituko dugu lanian, jarraituko dugu berdintasunaren aldeko neurriak hartzen. Oso zehaztuta zegoen bakoitzak zerrinbia zeban, orduan erresa izan da. Eta gero eskola barruan, batzorde desberdinak dauzkagu, eta batzorde bat da punto moria batzordea. Orduan batzorde horrek hartu da ardura, DBH-ko ikasliak die, eta horrek izan die pixka bat ikastola guztia martxan ipini dabenak eta lagundu doskuenak kokatzen, eta alde horretatik errez. Olako ekitaldi zei beti txekako harrera oso ona, ezta? Eta nik uste gainera importantia dela ospatze aldetipe kolektibo moduan kalera irtetzia, ez? Gauza batzuk gelan itzen dienak astu itzen die, baina olako gauzak beti gelditzen dira horre danon oroitzapenean txertatuta, ez? Eta berdintasuna ez da bakarrik martxoaren 8 harira ekartzen den gai bat. Ekarri behar da eta derrigorrezkoa da, gizartean etengabe ikusten degulako desoreka dagola, desberdintasunak non nahi. Historikoki beti lanbide lan mundua eta lan alorra ondala oso lotuta rol batzutare, ez? Gizonezkoen lanak eta emakumezkoen lanak. Orduan ikusten dut hori pixkat aldatu behar dela, azkenengo urtutan ja nabaritzen da ziklo teknikotan emakume gehiago daudela eta beste zikloetan gizonezko gehiago daudela, baina eta guztiz lan asko dago bai gure aldetik, jentiaz animatzen berdin da emakumezkoa edo gizonezkoa izan ziklo aukeratzen, eta baita ere enpresetan aldaketa hori egiten. Pentsatzen dut jarraipena behar dutela olako ekimenek. Gainera basala garaia eta hau oso politia ez bakarrik nik uste guk ikastetxe bezala oso politia bizi izan dugu, baina ikastetxe guztia batera egitea eta gero plazan egin dana, eta nik uste dut pentsatzen dut, ero sinistu nahi dut egingo direla gehiago, bai. Udalak iaz adierazi zuen pleno batian, hartu zuen konpromiso bat, eta da berdintasunaren kontseilua osatzea. Horretaz gain, bigarren plana, udalaren berdintasunaren bigarren plana egiten ari gara, laizter gizarte eragileekin izango du lankidetzako ekitaldi batzuk, ikusteko haien ekarpenak nolakoa izango dien. Berdintasuna ez kokatzia sail batian, baizik eta kokatzia zeharkako irizpide moduan. Sail guztietan kontutan hartzeko, eta sail guztietan abia puntua hori izatea. Benetan nik uste horretan kokatu behar dugula gure lana, tresna desberdinekin erabiltzen.